Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde guztioi, itzuli egin gara, San Ferminetan saio berezia izan genuen zuekin eta pasaden aste honetan oporrak izan geroztik berriz ere itzuli gara udako magazin honetara pilak kargatuta. Gaurkoz, pare bat elkarrizketa dauzkagu tartean eta lehenik eta behin hasiko gara betiko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak aipatuko ditugu orain. Uztailaren 22an, 1886an, Indalezio Bizkarrondo Ureña Bilintz Goitizenaz ezaguna, bertsolaria eta euskal poeta Donostian hil egin zen. Urte batzuk geroago 1934an, Chicagoko hirian John Dillinger gangster ospetsua Estatu Batuetako etxai publikoa, poliziak hil egin zuen zinematik irteten ari zenean. Gaurtik aurrera eman daiteke izena Ingurumen Hezkuntzako Museoak abuztuaren 6tik 9 taldeentzat antolatuko dituen ingurumen lantegietarako. 31 jarduerak osatuko dute aurtengo harresietako jaialdia. Ondarearen eta kulturaren atari zabaleko uztarketa uda honetan, Ziudadelan eta Barruti harresidunean. Harresiak dantzan abuztuaren 1tik 22 eta Iruña Ilunabarrean ostilarero ustelaren 19tik iraleren 6era. Turismo bulegoak 5.153 laguni eman zien arreta igaro berri diren San Ferminetan, eta horietako 952 nazioartetik etorretako bisitariak izan ziren. San Fermin Iruña aplikazioaren 6.579 deskarga berri egon ziren festetan ere. Iruñean erroldaturik ez dauden gaztek piraguismoan, urpekaritzan edo saltinean aritu edo abentura izan nahi badute, txartela Gaztediaren etxean eska dezakete jadanik. San Ferminak pasatu ondoren berriro zabalik dira Gaztediaren etxea eta Iruñeko udalaren beste hainbat zerbitzu, ematik, zentro eta arrotu besteak beste. Irekita egongo dira baita ere Ziboxareko zentroak eta liburutegi publikoak. Udako ordutegian hori bai. Nafarroako gobernuak langileen ordainsaria 0,25 igotzea onartu du. Igoerak uztailaren 1tik aurrera izango ditu ondorioak, abuztuko nominan ordainduko dira eta aurretik adostutako 2,25 batuko zaio. Dantzaren eta musikaren aldeko apustuarekin abiatu da ostiralean Herriberako antzerki jaialdiaren 20. edizioa. Gaur eguzkitsu egongo da, arratsaldetik aurrera bero lainoak garatuko dira eta baliteke ekaitza jotzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da arratsaldean bizi, tenperatura maximak nabarmen edo asko igoko dira. Asteartean eguzkia jaun eta jabe goizean, arratsaldean bero lainoak ugarituz joango dira eta amaieran ekaitzak jo lezake. Hego-haize bizi ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Maxima gutxi edo nahiko igoko dira. Gaurko eguneko albisteak errepasatuko ditugu. Barainenekin hasiko gara. 2019ko breakdance txapelketaren oinarriak argitaratu dituzte jadanik. Zero Rules dantza taldeak antolatutako txapelketaren oinarriak plazaratu dituzte, 12 eta 30 urte bitarteko lagunek parte ahal izanen dute, 30 urtetik gorakoek erakostaldi moduan har dezakete parte,
eta gehienez 50 partaide hartuko dira txapelketan. Izen ematea abuztuaren 12tik 20ra izanen da. Beriainekin jarraituko dugu. Udako programa argitaratu egin du Beriaingo udalak. Kultura, kirol eta gaztedia arloko areak uda honetarako programazioak kaloratu egin du. Adin guztietarako ekintzak eta ikastaroak programatuta daude. Aire libreko zinema, kirol jarduerak, ikastaroak edota gazteentzako jarduera ezberdinak. Programazio osoa Beriaineko udalaren webgunean kontsulta daiteke. Bestalde, uda honetarako ere jaibusa irten egingo da Beriainetik. Aurten ere jaibusa egongo da udako herrietako jaietara bidaiatzeko. 5 euro kostatuko ditu joan eta etorriak eta Noain eta Beriaineko zerbitzu sozialeko lokaletan salgai daude. Izko, Ledea, Gares, Lizarra, Agoitz eta Tafalla izango dira helmugak datorren egunetan. Antxoneko albistei emango diogu paso orain. Aurtengo jaietako kartel lehiaketaren irabazleak atera dira. Bozketa epea bukatuta eta epaimaiak 5 finalista aukeratu ostean, jaia guztiona da izeneko kartelak irabazi du Antxongo udalak 2019ko festetarako antratutako lehiaketa. Botoen 197rekin. Egileak Nerea Soto Garzia Antxongo bizilagunak 400 euroko saria jasoko du. Aurren modalitatean berriz, Beñat Marturet Iribarren Antxoindarra izan da irabazlea. Jaietako zentzuzkoa izenburua duen kartelarekin. Beñatek 125 euroko erosketa txartel bat jasoko du, Antxongo liburu dendetan trukatzeko. Beste albistetan, artisauen postu finkoak eta salmenta ibiltariak aurten ere Antxongo jaietan egongo dira. Urtero bezala, Antxongo jaietan kalean egongo diren artisau postu finkoak egongo dira aurten ere herrian zehar. Artisau, jostailu edota pusika postuak egongo dira besteak beste. Eskaerak egiteko Antxongo udaleko webgunean egin barko dira, postu eta dimentsioak zehazteko. Iruñeko albisteekin amaituko dugu albistegia. Zermik Sanferminetan irisgarritasun arazoak egon direla salatu egin du. Sanfermin irisgarriagoak eta denon gozamenerako nahi ditu Zermik, pertsona ezindunen eragileen batzordeak. Urtero hainbat proposamen eta gomendio jartzen dituzte mahai gainean. Mendekotasuna duten pertsonek ere festetako esparru guztietara hel daitezen. Honela, Miserikordia etxea txalotu dute Zezen plazan kolektiboarendako gune berezia prestatzeagatik eta aurten Nafarroa oinez txokoaren jarrera eredutzat jarri du Zermik ere, beren barra gurpildun aulkian dauden pertsonendako egokitua den bakarra zelako. Beste albistetan, Sanferminetako su artifizialen lehiaketaren bozkaketa popularrean berdinketa egin da. Leopoldo Ferrandez eta Miguel Ángel Beltranen kolekzioek berdinketa lortu dute Sanferminetako su artifizialen txapelketa internazionalean. Uztailaren 9 eta 13an jaurti zituzten euren suak, eta 5etik 3,75 puntu eskuratu dituzte osotara. 3. postua berriz, Peter Shipskovek eskuratu du 3,11 punturekin. Iruñean 3 pertsona atxilotuak izan dira biolentzia sexistarekin lotutakoak, eta beste bat urrunketa legea ez betetzeagatik. Asteburu honetan zehar udaltzaingoak guztira 6 pertsona atxilotu izan ditu, horietatik 3 familian tratu txarrak leporatuta, eta urrunketa legea urratu duen beste pertsona bat ere atxilotua izan da. Gaurtik aurrera eman daiteke izena Ingurumen Hezkuntzako Museoak antolatuko dituen ingurumen lantegietarako. Ingurumen Hezkuntzako Museoak abuztuaren 6tik 9irako asterako antolatu ditu 3 lantegi elkarte kolektibo, udako ludoteka, dibertsitate funtzionala lantzen duten entitate eta barren dabiltzan haur gazte zein heldu taldeei zuzenduta. Izena astelehenetik aurrera eman ahalko da eta doako lantegiak izango dira.
Orain, gaurko eguneko portada nagusiak azalduko ditugu. Diario de Navarraren portadako titular nagusiak dioenez, Nafarroako zorpetze publikoa biztanle bakoitzeko 5.294 euro igo egin da. Argazki nagusian berriz, Elizondon ospatutako baztandarren biltzarraren istanteena bat ageri da. Goiko albistetan berriz, Balero Argedaseko BTT txirrindula txapelketan berriz ere garaile izan zela azaltzen da. Bestalde, Xisko osasuna taldeko jokalariaren egoera aztertzen da eta Maitan Emelerok bere errekorra gainditu egin duela zehazten du ere. Beste albistetan, PSOE eta Podemos banaketa erlojupean negoziatzen ari direla azaltzen du egunkariak. Nafar politikarien oporrak zapuztu egin direla argitzen du ere. Eta azkenik, Aiozeko urtegirako sarbideak kolapsatu egin zirela azaleratzen du egunkariak. Diario de Noticiasek bere titular nagusian azaltzen duenez, Ministerio banaketa PSOE eta Podemosen arteko akordioa dilatatu duela esaten du. Gaur hasiko da inbestidura debatea eta bi alderdiak negoziaketekin jarraitzen dute jadanik. Argazki nagusian berriz, Balero Argedaseko txirrindula txapelketan garaile irten dela zehazten du egunkariak eta txapelketako argazki bat ageri da horretarako. Beste albistetan, 3. markadan monja eskola batean abusuak egon zirela argitu dutela azaltzen du. Bestalde, baztandarren biltzarrari buruzko albiste bat ageri da ere egunkarian, eta baita Aiozeko urtegiak kolapsatu eta gelditu zela eta Teaurreztu Erdoz taldeak berriz ere kontzertu bat emango duela argitzen du egunkariak. Azkenik, Angeles Carmona epaileari eginiko elkarrizketaren esaldi esanguratsu bat ekarri dute portadera, non Manadekin amaituko dutela aldarrikatzen duen. Gara egunkariarekin jarraituz, Sánchezek inbestidura itundu gabeko programarekin hasiko duela azpimarratzen du egunkariak bere portada nagusian. Alboko albistean, orain presoak tur ondoren Madril eta Bruselas sareren horizontean daudela azaltzen du Garak ere. Argazki nagusian berriz, unibertsitateko ikasleen protesta ageri da non ikerketan gehiago inbertitzea eskatzen duten. Beko albisteetan azkenik, baztandarren biltzarrari buruzko kronika bat ageri da eta Gasteizko Jazz Festivalaren amaiera nota onarekin izan zela aipatzen du ere. Gaur astelena denez ez dago berri egunkaririk, beraz Euskal Herriaratiko portadarekin amaituko dugu. Zermik San Ferminetako irisgarritasun arazoak salatu egin dituela azaltzen du irratiak bere webguneko titular nagusian. Beste albistetan berriz, Itaroako zinema zuzendaritza epaileen aurrean aurretuko dela zehazten du eta Iropilen Artzaintzaren inguruko festa eguna ospatu dela azaltzen da ere. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela. Baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean.
Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe, personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoku batean aukeratzeko, faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa, edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean, etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko, egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitu, zuen zain gaude. Gaurko elkarrizketei paso emango diogu orain, esan bezala, gaur bi elkarrizketa dauzkagu, batean Gorka, Sin Mala Intención musika taldeko kidea etorri da bere bigarren diskoari buruz hitz egitera, eta bestetik Imanol eta Fran etorri dira gurera, 57 herrira plataformako kideak dira, eta plataformari buruz eta epaiketari buruz hitz egitera datoz. Kaixo, gaurko elkarrizketari hasiera emango diogu, esan bezala, Gorka daukagu gurekin, Sin Mala Intención musika taldeko kidea da, eta bere bigarren diskoa grabatzen ari dira. Kaixo, Gorka, arratsaldeon? Kaixo, arratsaldeon, bai. Zer moduz? Oso ondo. Bai, gustora hemen. gustora. Sin Mala Intención musika taldeko kidea, esan bezala, eta bigarren diskoa grabatzen ari zarete. Apirilean hasi zenuten grabaketa, eta orain tartean zaudete. Zer moduz du grabaketa? Esan bezala, apirila erdialde bukaeran hasi ginen, eta bukatzea. Grabaketa, ja laizter, datorren astean ziurrenik ja nasketekin hasiko geha, diskoan hasten, eta gero datorren prozesu guzti hori pasterizazioa eta diseinua, erabaki nola atera, zen formatutan eta hori. Lan asko izan duzute egun hauetan? Bai, azkenen, produktua ateratzen denean, lan guztia azu egiten zaizu, baina aurretik dagoen lan guzti hori konposizioa, moldaketak, musikariekin harremanetan jarri, estudia bukeratu, produktorea hori dena lan asko da eta grabaketa prozesua
lan asko dago hor. Baina oso divertigarria eta oso gustua da. Oso ongi. Oiartzungo Lezoti estudioan zarete grabatzen, ez dakite igual ezagunak dituzuten bertan eta horregatik aukeratu duzuten edo fama daukalako? Bai, ekoizlea nire laguna da, Gorka Urrakin egia, diskoa produktorea bera da, eta bai, berak estudio horretan egiten du lana. Orduan, bai, nik ez nuen estudioa ezagutzen, baina oso estudio nago, jartzen den dago, Lezoti estudioa eta oso gustora. Ezagunak izanez, tratua beste moduko izango da. Hori da, gaina musikari oso onak dira, mundial. Oso ongi. Lehen komentatu dugu, pixkate, abestiak zuk ekoiztu dituzula, ezta? Bai, proiektua nerea da, nahiz eta sin mala intenzion izena jarri, proiektua nerea da, eta bai, letra eta musika guzti nere dira. Bueno, diskontan berzio badago, baina bestela bai, abesti guztia nereak. 10 abesti guztira, ezta? Aurreneko diskoan 10 abesti, honetan 11. 11. Bai, 10 nere eta 11 bat berzio bat gara. Eta nola tu zaizkizu 10 abesti guztira zuri bakarrik? Bueno, azkenen nire espresatzeko modu bada bestiak egitea, orduan niretzako erresa, lan asko dago, horren hartzea. Gaina ez dut ozer gauza publikatzen, gusta ezait, bai letrak eta bai musikak kalitatea aukitzea. Baina, bai, bat sortzen da, gero beste bat, bueno. Nolakoa da abesti bat sortzeko prozesua? Ideia bat ututzen zaizu edo zerbatetan fikatzen zara eta idazten ez zara? Esan bezala, nire espresio modua da, orduan nik beti esaten dut, edonork bere egunerokoa idazten duen bezala, nik abestiak sortzen ditu dela, ez? Eta horrela da. Ia beti letra batekin hasten naiz, hori bai. Ideiak apuntatzen ditu, depende ze nun nagon baita ere, ez da berdina etxean egotea eta besti bat egiten hastea edo kalean egotea edo lanean eta zehose bururatu zait, apuntatuko dut paper baten edo mugiko horren eta gero ja landuko dut normalen letra eta gero musika sartzen da. Badaude salbuespen batzuk disko honetan, baina orokorren horrela da. Eta kideek ere zure ritmoa jarraitzen dute edo zuk beraiena? Ez, nik abestiak egiten ditudanean grabatzen den ere etxean, referentzi moduan, bidaltzen dizkiet, erakusten dizkiet eta orduan jazten gaia moldaketekin eta. Sintonia hona daukazute horre? Bai, gaina lagunak ega, erresa da horrela. Esan dut zela, lana ere aipatu duzu. Bai. Nolakoa da zuen kasuan, lana eta musika taldean arteko denbora uztartzea? Ez da bat ere erresa. Hori koordinatzea. Azkenen proiektuan ere da, baina adibidez, orain grabaketekin gaude eta erresagoa da, baina kontzertuak eta lortzerako garaian denen agendak lotu, hori oso zaila, eta hori ere nik egiten dut, orduan. Baina bai, azkenen lortzen dugu nolabait. Azkenen gure lanak poltsikoa betetzen dugu, baina musikak bihotza, ez? Orduan hori da guri gustatzen zaiguna, orduan. Azkenen erresa denbora arteatzea. Esan duzun bezala, orain ja nahasketekin zaudete, baina hala ere oraindik ere prozesu luzea da, nahasketak ere denbora asko ematen du, eta gutxi gora bera udazkenerako diskoa ja... Gustatuko litzaidak egola izatea. Iraian ekan pentsauta ziurrenik agian urria izango da, baina bai hortik izango da bai. Hortik. Baina uste baietz. Hortuko dugula. Denbora izango duzute, edo oraindik ere ikusten duzu... Ni uste baietz, diskoa grabatuta dago ia, gitarraren bat falta da, perkusioren bat edo, baina bestela grabatuta dago, orduan hortik aurrera datorren prozesua nasketak eta hori erreskungo da, zaiena eginda dago, orduan bai. Baina uste baietz. Oso ongi. Komentatu dugu, bigarren diskoa dela, eta lehenengo diskoa Esas Cosas izan zen, duela 3 urte argitaratu zenuten. Esango zenuke, bigarren disko hau estiloa mantendu duela edo gehiago sakondu duzutela estilo horretan? Nik azkenen ere estilo daukat, baina dala barrok da autor inguru horretan beti. Dago kantautore musika, dago rock and rolla, dago blues, disko honetan ere country kutsua duen abesti bat ere badago, baina bai azkenen nik estilo bat daukat, eta hori ezin dut aldatu. Ni uste disko hau pixka rockeroago dela, hori bai, abestia konposatzeak erako garaian kontuatzen itzan. Ni uste dela baita ere, aurreneko diskoa eta gero, egin genuen jira
horrengatik dela, ez? Azkenen musikarekin eta egotea pixka kutsatzen zaitu, ez? Eta idaztereko garaian nik uste pixka bat rockeroa atera dela. Baina bai, estilo aldetik ez da oso diferentea Aurreneko diskotik. Eta estilo konkretu bat lantzea gustatzen zaizu edo pixkater ere esperimentatzea? Esan bezala, beti rock kutsua duena, baina gustatzen zaigu blues puntxu bat ukitzea besti batzuk, besteek rock and roll garbia edo argia. Badaude baladak oso kantautore balada direnak, bai beti inguru horretan ibiltzen ez. Eta musika talderi daukazute referente moduan zuen soinua ateratzerako orduan? Bai, nahi azkenen gustatzen zaizkidan artistak dira, gazteleraz idazten duten artistak, ezagik, Joaquin Sabina adibidez, edo Fito Cabrales, Platero Itulo, Rodríguez, Ariel Roth, Calamaro, Kiko González, Zemeclan, olako estiloa gustatzen zaitu eta olako artistak. Orduan soinu aldetik ere gustatzen zait hortik jutea bitan. Eta taldekideek ere zure gustu berdina dauzkate edo? Bai, gustatzen zaila egiten dudana, beraz, horrekin konformatzen nahi. Gero beraiek beste taldeak dituzte eta beste estiloak eta hori, baina bai. Gustatzen zaila egiten dudana, orduan gustora nago horrek. Azken pilan horrela da talde baten esentzia, ezta? Bai, beraiek gusta daude nirekin, eta ni beraiekin orduan. Eta niretzako ere hori, ze azkenen musikari oso honekin jotzen dut, orduan, niretzako hori bada. Nire musika gustatzea eta nerekin jo nahi izatea. Bai. Pizkat gaia aldatuz, esan dugun bezala lehen, Laster diskoaren izenburua, portada eta biraren datak argitaratuko dituzute, ezta? Zeo zer komenta dezakezu primizia moduan? Primizia moduan, esango izuet diskoaren izenburua Cuando llueve demasiado izango da. Oraindik ez dugu publikatu, baina bai izango da izenburua. Eta diseinua ia ere eginda daukat. Portada eta hori dena eginda daukago baita ere. Multiversos pizka bat. Bueno, ez hori enpresa batekin, baina eginda daukagula, esan nahi nu. Bai. Horrekan ezin dago erakutsi baina. Eta bira potentea izango dela uste duzu, edo gutxinaka? Aurreneko oso zaila da kontzertua lortzea, oso zaila da. Eta kontzertu duinak lortzea, orduan saiatuko geha. Aurreneko diskoakin 27 kontzertu egin genituen, 2017-18 artean. Eta disko honekin gustatuko litzaiguke Euskal Herritik ateratzea. Madrid aldea edo gustatuko litzaiguke. Saiatuko geha. Eta, zuk adibidez, utuzen zait, galdera da musikari egiterako orduan, zer gustatzen zaizu gehiago? Sala txiki batean, osatu batean jotzea, jende gutxiren aurrean, edo ja estenatoki handi batean? Egia esan ez aukera asko duki estenatoki handi batean jotzeko. Festival batean edo jo dugu, hori bai, baina gustatzen zaiguna da areto, soinua ondo zaintzen duten aretotan jotzea. Ez edozein tabernatan. Hori ere egin dugu eta ez zu soinuan ateratzen, eta guri gustatzen zaigu asko soinua zaintzea, ez? Orduan hori gustatzen zaigu. Akustika ona duen lekutan jotzea. Eta etorkizunari begira, nola ikusten duzu taldearen etorkizuna momentu honetan? Nola, nire proiektua dan, eta nik abestiak sortzen segiko dudanez, proiektuak aurrera jarrituko du, hori ziur. Proiektua ni uste betirako dela. Gero zer arrakasta edukiko duen edo ez, hori ezin da jakin, eta oso zaila gainera. Baina taldeak aurrera jarrituko du, diskoak aterako itxego, kontzertuak eman itxego, hori ziur. Oso honi gorka, mi esker etortzeagatik, sortu nahi opa dizu diskonekin eta ea kontzerturen bat emendikan egiten dituzuten. Eta ateratzen dugunen diskoa, ikusiko gara berriz. Oso honi, mi esker. Zuri, eskeri asko. Bigarren elkarrizketa daukagu ja gurekin, Imanol Carrera eta Fran Balda etorri dira guregana, 47ak herrira plataformako kideak dira eta plataformari buruz hitz egitera datoz. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ongi esan berko, bai.
Ondo, kezkatuak, baina ondo. Zehazki esan bezala, 57 herrira plataformako kideak zarete, konta iguzue, zer da plataforma hau, nortzuk osatzen duzuten? Bueno, irailaren 16an 57 lagunen aurkako epaiketa bat egingo da Espainiako Auzitegi Nazionalean, eta esan dezakegu hori injustizia eta anakronismo baten aurrean gaudela. Egoera larria da eta pixka bat sortu dugu 57ak herrian lelo hau, gure herriarekin, gizartearekin konpartitzeko zer dugun irailaren 16tik aurrera, zein den egoera eta ezinbestekoa dela kasu honetan elkartasuna desproposito honi aurre egiteko. Eta helburu horrekin lan egiten ari gara, herri eta auzoetan, nazio mailan, eragile eta alderdi politikoekin, eta ikusten dugu elkartasun hori, olatu hori sortzen ari dela, eta pixka bat helburu horrekin lan egiten ari gara. Plataforma honetan, 57 pertsona zaudete epaiketaren zain, bertan hainbat mugimendu edo taldetiko kideak zaudete, ezta? Abokatuak, herrirako kideak. Egia da makroepaiketa honetan, azpimarratu behar da, Emanolek esan duenarekin batera. Biltzen garen guztiok norbanakoak, eta gu garela epaituak izango garenak, eta gu antolatu garela, ez garela inongo eragilea, baizik eta bere garaian eragiletza genuela gure atzean, esaterako gure kasuan herrirakoak inelakoz, baina momentu honetan 57 gerelakoz. Eta hor atzetik 57 lagunetan, pertsonotan gaude alde batetik herrirako kideak, lehenengo atxiloketak herriraren inguruan eman ziren. Hortik denbora gutxira, hori iraila urria 2013an izan zen, hortik gutxira Durangon prentsaurreko bat eman ondoren, bitartekariak, preso politikoen kolektiboaren bitartekariak atxilotuak izan ziren Durangon, esan bezala. Bi pertsonaen egoera oso larria izan zen, ia batek 3 eta besteak 4 urte pasatu zituzten kartzelan, gainera inkomunikatuak izan zituzten, Arantza eta Jonen Parantza. Hortik aurrera ere, esaten ari naizela herrira, gero bitartekariak eta gero kolpea etorri zen berriz ere herrirako kide batzuk eta abokatuak, non hauek presoen defensa juridikoa egiten zuten, abokatu jende desiente atxilotu zuten baita ere, eta horren atzetik etorri ziren etxeratako bi kideren atxiloketa, eta horrez gain, gero ere Jeikiadi erakundeko, mediku taldeko beste 2 pertsona atxilotuak izan zen. Hau da gutxi gora beraientzat presoen da iheslarien aldeko elkartasuna adierazten genuen hainbat sektoretatik etorritako jendea bildu zuten makroepaiketa hau egiteko. Dena batu gaituzte eta hori da 57 herriaren kanpainaren ardatz eta hori nahi dute epaitu gutxi gora bai. Atxiloketa hauek komentatu duzun bezala, duela urte batzuk izan ziren, urteak pasa dira, eta aurten epaiketa izango dela erabaki izan dute, zergatik uste duzute momentu honetan izan dela edo ze interes daude horren atzean? Bai, aipatu dudan moduan, guk ikusten dugu hau kriston injustizia dela, eta jendea galdetzen digu, baina zer egin duzue, adibidez gure kasuan 20 edo 15 urte espetxera joateko, eta guk esaten duguna da, egin duguna beharrezkoa zela orain dela 6 urte, eta inkluso esan dezakegu momentu honetan ere beharrezkoa dela. Horregatik ere, Iruñen egin genuen mobilizazioan esan genuen berriro egingo genukela perspektiba horretatik. Beharrezkoa delako egun preso eta iheslarien eskubideen defentsan aritzea. Orduan egin duguna da, hori asistentzia juridikoa ematea presoei, asistentzia mediko eta psikologikoa, etxeraten aldetik ere egindaen lana da dispertsioaren ondorioak gizartearekin batera heltzea eta horri aurre egitea, eta gure kasuan preso eta iheslarien eskubideen aldeko mobilizazioak egitea gizartearekin batera. Orduan, hau injustizia bat da. Jendea zerretuta dago, ez duelako ulertzen nola eman daiteken hau testuinguru honetan. Ja ez zuen inolako zentsurik orain dela 6 urte, baina momentu
momentu honetan gutxiago, ez? Eta gero esaten genuen ere da anakronismo bat. Egungo epaiketa honek ez du bat egiten errealitate honekin. Joan gaitezke espetxera etako kideak izateagatik. Baina egun eta ez da existitzen. Orduan, honek ez du zentsurik, ez? Eta guk esaten duguna da, bakearen etxaiek kartzelara eraman nahi gaituztela, iraganera eraman nahi gaituztela, eta guk honen aurrean esaten duguna da, epaiketa hau, eta honen arira egiten ari garen elkartasun kanpaina hau, honek aukera bat izan behar dela, etorkizunari atea irekitzeko. Justizia eta bakean oinarrituko den etorkizun hori. Orduan, hori da egiten dugun irakurketa. Ez duela zentsurik, jendea haserretuta dago, esan behar dio jendeari hau injustizia bat dela, eta injustiziaren aurrean mugitu behar garela, elkartasuna eman behar diogula, eta hori da pixka bat salatzen ari garena, eta jendeak ere inkluso transmititzen diguna. Zehatz mehatz, epaiketa honetara iristeko, non dago abiapuntua, salaketa batetan, epaile batek ipinitako erabakian? Hauek edozein Audientzia Nazionalean oinarritzen den edozein epaiketa bezala gehienak batez ere Euskal Herrian sortatu Audientzia Nazionala jende asko eta asko pasatu da, oinarria du normalean Guardia Zibilak egindako txostenetan. Eta hortik abiatzen da, Guardia Zibilak epaileari pasatzen dio bere txostena, eta gero epaileak hartzen ditu bere erabakiak, eta erabaki horren ondorioz atxiloketak sortatzen dira. Atxiloketak, esan dudan bezala lehen 2003an sortatu zen lehenengo atxiloketan, joan ginen herrirako memorizari naiz uste dut 20 pertsona ginela, joan ginen Audientzia Nazionala, Madrira eman gintuzten, atxiloketa oso importanteak izan ziren, gehienok euden Hernaniko egoitzan, herriraren egoitzan, handik eman zituzten, baina atxiloketa suertatu zen, baina deklarazio hartu ondotik kalera atera ginen. Eta gutxi gora bera, bide eman du Guardia Zibilak egiten duen txosten hori, poliki-poliki engranaje bat sortzeko edo teoria bat sortzeko nun dena eta da, eta hauek etakoak dira, eta horregatik guri eskatzen dizkiguten denoi bati ezik, pertenentzia organizazio terrorista eskatzen digute, besteari kolaborazioa, baina oinarria da Guardia Zibilak egindako txosten. Eta nik horretan aipatuko nuke Guardia Zibilak txosten batean esaten duena, eta beraiek esaten dute orain dela 6 urte herrirak lortzen ari zen atxikimendu zabale hori arrisku bat zela, eta horregatik erabakitzen dute herriraren aurkako operazioa burutzea. Eta nik uste dut hori dela benetan atzean dagoena. Momentu horretan ilusio handi bat zegoen gizartean, gure herrian beste fase politiko bat irekitzen zelako, gu horren aldeko apustua egiten genuen, esanez, sufrimentu guztiak baztertu behar genituela, preso eta ieslari politikoen kasuan gertatzen dena ere sufrimendu hori gainditu behar genula, horren aldeko apustua egin genuen, eta esan behar duguna da lortzen ari ginen. Sektore ezberdinetatik atxikimendu ematen zuten, mobilizazio ikaragarriak antolatu ziren garai eta urte horietan, eta Guardia Zibilak oso argi uzten du. Amaiera eman behar zitzaion horri, eta horregatik burutu zituzten gure aurkako operazioak. Epaiketa hau berezia da, izan ere, epaiketa moduan kalifikatua izan da. Beste hainbat egon dira, adibidez 1998koa, horrekin ere uste duzute berdintasunak daudela epaiketa honetan ere? Esan dudan bezala, oinarria dira Guardia Zibilen edo polizien txostena. Eta argiki adierazten dute, esaterako gure kasuan, Imanolek aipatu duen bezala, momentu ilusionagarri bat pizten ari zen, esaten ari ginen eta nolait ere aktibazio sozial potente bat lortzen ari zen Euskal Herrian preso eta islarien eremuan, eta hori moztu beharra zeukaten zeberaiek normalean dena batzen dutenez ikusten dute mobilizazio hori eta antolaketa maila hori handitzen joan ezkero Euskal Herriaren nahi hori, presio hori
jasangaitza sortatu altzela eta horrek jarri genitzazkela konponbide klabe batean eta konponbide bidean, ez? Eta orduan hori ekiditeko garbi dute eta aldagai importantena o bakarra ez badute, ez bada errepresioaren erabilera da. Eta aldagai hori erabiltzen dute halako momentu edozein momentutan, esan duzu 1898 erabili zuten mugimendu zabal eta desberdin baten kontra eta gure kasuan ere berdin egin zuten aldagai hori sartzen dute nun beraientzat egoera bat kontrolgaitza edo kontrolezina bihurtu daiteken eta erabiltzen dutena hori da ekiditeko kasu honetan herri honen zeuden bake nahia, soluzio bide nahia o dena delakoa eta beti esan dudan bezala hori da beraien aldagaia eta erabiltzen dute ahalik eta gehienetan alduten guztietan behintzat bai. Momentu honetan bai pertsonalki eta bai kideen artean nola afrontatzen ari zarete hilabete hauek? Esan behar dugu egoera larri baten aurrean gaudela eta hori onartu behar dugu. Adibidez, Franen kasuan 20 urteko espetxe zigorra eskatzen dioten, nire kasuan 15 urteko espetxe zigorra eta ikusten duzu gartzelara sartzeko aukera hor dagoela. Eta dela aukera oso erreala. Orduan horrek sortzen dizuna, bada urduritasuna, tentsioa, estresa, eta inkluso gure eremu hurbilarekin, gure familiarekin, ematen dira momentu batzuk kezkagarriak direnak. Eta hori onartzen dugu eta esaten dugu. Eta gainera nik uste dut garrantzia behar digula zaintza eremu horri, ez? Egoera larria da eta bertigoa ematen digu, baina horrekin batera ere onartu behar duguna da egin genuna berriro egingo genukela aipatutako ikuspuntu horretatik, eske zilegia zen, zilegia da gizarte demokratiko batean preso eta presoen eskubideak defendatzea, eske horretan datza demokrazia eta termino demokratikoetan horrela ulertu behar dugu. Orduan ere, momentu horretan ilusia zegoen horrekin eta ardura hori ere momentu honetan hartzen dugu preso nauzia konponbideak lagan jartzeko, baina esan behar da hori ondorioak larriak dela, espetxe zigorrak hor daudela, baina horrekin batera ere, adibidez, eskatzen dizkiguten inhabilitazioak. Batzuek lan egiten dute eremu publikoan, beraien aleginaren ondorioz lana eta enplegua eskuratu dute eta eskatzen dena da gure lana, gure enplegua kentzea eta horren ondorio soldata galtzea. Orduan, ondorio larriak dira, horrekin batera ere, adibidez, larun bat honetan Donostin motxiladun umeen dosierra aurkeztu genuen, esan behar dugu auziperatuetatik batzuk aita eta amak garela, eta egun daudela 38 ume ondoriak ere pairatzen, ez dakigu zer esan, noiz esan eta nola esan dugun arriskua eta benetan esan dezakegu larria dela eta horrekin batera kosto ekonomikoa. Madrilen egingo da epaiketa hau, 47 lagun gara, hori baskaldu behar dugu Madrilen, estantzia ere izan behar dugu Madrilen, gure lekukoei ere eman behar diegu estantzia hori, kostu juridikoa asumitu behar dugu eta egin ditugun kalkuluen arabera 350.000 ordaindu behar ditugu eta ez dugu modurik hori ordaintzeko horregatik kasu honetan aipatutako ondorio guztiei aurre egiteko elkartasuna ezinbestekoa da eta hori lantzen ari gara. Elkartasuna hau bilatzeko hainbat ekintza edo ekimen antolatu izan dituzute agarrueko asteetan, datorren egunetan ere hainbat txarla edo eta ekintza antolatu dituzute, ezta? Bai, hala da. Izan gara nolabait ere bideratu dugu elkartasuna eremu konkretu batera, preso eta islarien eremura, beraien eskubidean defentsan eta bar. Eta orain gu gatoz elkartasuna eske, zintzoptasunetik eta humiltasunetik esan behar dugu elkartasuna denok ematen dugula, baina behar denean ere eskatzeko zilegaitasuna bat dugula. Esaten da elkartasuna dela maitasuna adierazpen bat edo keinu bat eta guk hori eskatzen dugu jendeari. Eta jendea egia esan erantzuten ari da egoki eta
Eta beti ez dela herri honetan elkartasun keinu ugari izan dira, eta ikusi da, gauza eta momentu ezberdinetan. Eta antolatzen ari gara, eta herrietan egiten ari dira, esan duzu bezala emai inguruak, elkarrizketak, Agiprop kanpainak martxan dira, baita ere, Arestian aipatu bezala, elkartasun ekonomiko hori bila, jendea, boletotatik, kamisetak, ardua, denetatik egiten ari da, eskertzekoa da, eta kriston babesa sentitzen dugu hortik, ze badakigu elkartasuna beharrezkoa dela, baina zuri tokatzen zaizunean jasotzea, benetan eskertzekoa da, eta benetan iristen zaizu, eta benetan eskertzekoa dela, benetan bihotz-bihotzez bai. Eta inflexio puntuak ditugunak hemendik aurrera, hori, udan sortzen ari den giro hori, jendea oporretara doa eta bidaltzen dizkigu argazkiak gure aldeko ikurrekin eta hori da sortu nahi dugun giroa udaren zehar, eta gero ja inflexio puntu nagusiak izango ditugu iraian, batez ere iraiaren 7-8ko asteburu horretan, non auzo eta herrietan ekimenak egingo diren, eta gero iraiaren 14an Bilbon egin nahi dugun manifestazio erraldoi hori. Nik uste dut garrantzitsua izango dela inflexio puntu hori, Bilboko kaleak bete behar ditugu, ikaragarri izan behar da manifa, elkartasun olatu hori Madrilera eramateko, eta benetan, esateko, etorkizunaren aldeko autua egiten dugula, horretan egongo garela, eta 57ak herrian egon behar garela. Horrokarean, pixkat beltzeko jendeak kasu hau ezagutu izan duela uste duzute, edo oraindik ere beharrezko izango da pixkat lan egitea jendeak ahalik eta gehien ezagutzeko zuen kasua, eta babes osoa lortzeko. Egia esan, ezagutzen ari da, lehen aipatu bezala, ez dagagu eragiletzarik atzetik gu gara, orduan kontaktu, harreman eta laguntza jasotzen ari gara hainbat eremuetatik, eta eskertzeko da. Egia esan oso epaiketaren data jaso genuenean oso egoera konkretua bizitzen ari zen hauteskunde interminable batzuk bukaezin batzutan geunden sartuta, herritakoak, naparrokoak, europakoak, eta horrek ematen zen nolabait ere ez geneukan gure kasuak sozializatzeko aukera hundirik ez zitzaigun suertatzen, eta oso zaila zen txertatzeaz. Baina poliki-poliki eta almenaren arabera eta jendearen laguntzarenekin, gutxienez 57ak herrian ikur urdin hori eta zabalpena eta izaten ari da, ekimenak bultzatzen ari da, egia esan jende asko garera, 57 lagun, eta 57 lagunok Euskal Herriko eremu askotan zabalduta gaude, herrialde guztietako gara, hiriburuetan badaude epaituak izango diren jendeak, herrietan, eta gutxi gora poliki-poliki bada ere, iresten ari da, horrek ez du esan nahi geldirik egon behar dugunik, badakigu ze garrantzia duten sare sozialak eta hor presentzia dugu, kaleko paretetan, mutu inoiz ezin diren egon paret horietan ere agertzen gara, eta ikusten da ditugun harremane alderdi, iaia alderdi guztiekin egon gara, eta oraindik jarraituko dugu egoten sindikatu denekin, denekin egon gara, bakarren batekin ez gara egon agenda arazoak zirelakoz, baina denak adierazi dute nahia biltzeko gurekin eta agente sozial askorekin ez dago. Eta hori, esaten duena, poliki-poliki ezagutzen, egin behar daude gauzak, ezin gara relajatu, ahalik eta elkartasun uholderik handiena antolatu behar dugu horrekin Madrilera, Auzitegi Nazionala, badaki zer nauzia ara joateko eta gauzak ongi ateratzen zaizkigun esperantza horretan, nahi horretan eta hortan bolkatuta momentuz bai. Pixkat elkarrizketari amaiera emateko, ez dakit zeo zer gehiago komentatu nahi duzuten, punturen bat igual airean gelditu denik? Nik uste dut hori eta azken galderarekin lotuta, nik uste dut bai lortu dela gizarteak ikusten du injustizia bat dela. Eta honek ez duela zentzurik, abokatuak ezin direla joan espetxera presoak defendatzeagatik, porque hori da bere lanaren funtsa bat, gizarte demokratiko batean mobilizazioak egin behar direla, eta
hori onartu behar dela, eta mediku eta psikologen lana ere onartu behar dela, eta gainera dispertsioa onartezina dela, amaitu behar dela dispertsioa, eta presoei eskubide guztiak onartu behar zaizkiela. Orduan nik uste dut idei hori geratu dela, oso garrantzitsua dela, eta horrekin batera eta oso polita dena hori elkartasuna emateko unea dela, eta jendeak ardura hori hartu duela. Jendeak esaten digu, orain gure momentua da, zuek elkartasuna adierazi duzu, eta orain gure momentua da, zuei elkartasuna emateko. Orduan nik uste dut hori emozionantea dela, ilusioa pizten duela, eta bueno, nik uste dut Fran ere indartsu gaudela, honi aurre egiteko, eta nik uste dut benetan aukera dagoela, epaiketa hau aprobetxatzeko etorkizunari ate bat irekitzeko, eta etorkizuna izan behar da bakean eta justizian oinarritutakoa, eta nik uste dut zerbait txukun nahi dugula. Bai, ni besterik gabe hori eskertzea hemen aukera ematearren telebistari eta besterik gabe. Jasotzen ari garen elkartasuna importantea dela, jarraituko dugula elkartasun horren bidetik gauzak egin genuela, sinisten genuelako egiten ari ginetaz, egiten genion ekarpena gure herriari, eta berriz ere egingo genukela, lehen esan bezala, elkartasuna maitasun ekaino bada, eta benetan maite ditugulako bentsat. Manuel, Fran, mi esker etortzagatik, espero dugu indarrarekin jarraitzea aste eta lebete hauetan, eta sortu nahiko dizugu. Mila esker, benetan. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik. Gu bihar itzuliko gara berez ere magazin honen aurrean egoteko, eta zuekin ere egotera ikusiko dugu bihar zein elkarrizketa dauzkagun, eta zein eduki, baina gaurkoz amaitu dugu. Mila esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.